Venga, bai. Orduan, nire gaurko ideia da. Berrikustea digitaleko azkeneko ataleko bloke guztiak, zeren, jarri dizkizuet hemen, baina ikusi ditugunez banan-banan, garrantzitsua da eskema bezala hor izatea. Bihurketa alde batera edo bestera, bloke bakoitzak egiten duena eta ikusi ditugu, baina ikuspegi osoare izatea garrantzitsua da. Baita ere ikusi behar dugun azkeneko blokearen kokapena non egon behar den da zergatia. Vale. Orduen berrikusteko 8-5 atalean hau zen digital analogiko bihurketa honetan baginituen bloke guzti hauexek ziren. Sistema digital batek ematen zituen balio digitalak, zenbaki horrelaxe, zenbaki bitar natural bezala horrelaxe irudikatu dugu. Lehendabiziko ideia zen, zenbaki bitar digital hori bihurtzea balio tensio batean. Hau egiteko badaude bloke komertzialak, AC bihurgailuak, egiten dute lana 0 eta 5 voltio artean, minus 10 voltio artean, eta hori irudikatzen dugu, referentzia minimoa, VR max, eta tartean bihurtzen dute, hartzen dute ez dakitzen bat bit, bi berrenetan zatitzen dute, eta bihurketa horrela egiten dute. Gero, igual jarriko dugu. Jarriko dugu. Bloke hauek egiteko, bihurketa egiteko agindua sistema digitalak eman behar du, agindua. Bloke hauek egiteko zirkuituak ikusi ditugu, RBR DAC eta Kelvin bihurgailua. Eta bihurketaren formula ere nahiko garrantzitsua izan da, hemen lortzen dugune tensio digital hori, honen formula zen bereizmena, tarte guztia zati bi berrene, tarte guztia zati bi berrene, zan bereizmena, hauken hau zati bi berrene, eta ematen duen tensioa izan behar da. Pues minimoa gehi bereizmena bider balio digitala. Hoxe zan formula, VR min gehi bereizmena bider balio digitala. Bereizmena izan da, beti bezala tartea zati balio guztiak. Bi berrene. Hau izan, eta bi zirkuitu hauek horrelaxeko formula bat jarraitzen zuen zirkuitu bat ematen zuten. Bale, hemen izan behar dugu seinale, eskailera moduko seinale bat, orduen hori txukuntzeko pixka bat, naiz eta beti beharrez izan. Pasabide basuko filtro bat jartzen baldin badegu, eskailera forma hori kendu dezakegu. Honen ebakidura frekuentzia diseinatzeko hartuko genuke, nahi dugu seinalearen bider 10, ebakidura frekuentzia hartu genezake 10 aldiz seinalearen aldaketa maksimoa. Eta azkenik erabiltzen genuen gure mundu analogikora. Horre, tarte berezi bat balgabiltza erabiltzen, horre proiektuan, 5-5, ez gara ingailuak 5-5 egiten du lana. Demagun honek bihurtzen duela 0 eta 5 tartean. Orduen tarte guzti hori bihurtu beharko genuke 5-5. Amplifikatu beharko genuke, 0-5 eraman, hau da, tarte doikuntza bat, eskalak, hori, amplifikatzen edo eta kentzaileekin eta bar, jatorri aldatzen, tarte doikuntza. Hoxe, ziren bloke guztiak, hemen adibidez, daukagun tarte komerzial hau, VR min, VR max, bihurtzeko, ez dakit mundu analogikoan behar baldin badegu, beste minimo bat, eta beste maksimo bat, behar dugu amplifikatzea, eta jatorri aldatzea, ez dakit, behar ditugun eraiketa analogikoak egin, seinale hori lortzeko. Oinarrizko blokeak hauek, eta formula garrantzitsunak eta ideia garrantzitsunak hementxe. Ikusi ditugun bi zirkuitu hauek ere ulertzea eta bar, gero ariketak egingo ditugunak, hementxe. Bestaldera, handi, eta igual, hemen txikixo jarriko dut, 6. Analogiko digital bidean, hau ikusi dugu, lehendabiziko seinale analogiko bat, hemen berriz, tarte doikuntza hasieran egin behar dugu. Demagune gure mundu analogikoan tarte bat daukagula, gero bihurgailuak txikiago erabiltzen duela, orduen tarte doikuntza bat izan behar dugu, analogikoa, tarte
doi kuntza. Bole? Eta hau ja bihurtu behar dugu, pues bihurgailuak sistema digitalera. Sistema digitala. Sistema digitalera behar dugun bihurgailuak, VDAC, VADC ditu dezakegu. Hemen irudikatzen ditu balio digitalak, eta seinale analogiko hori digitalera bihurtzeko, pues, hasierako bloke bat, antzekoa, baina bihurketa alderantzizkoa egiteko. Holaxe, analogiko, digital, bihurgailua, egin behar dutela lana, tarte batean, VR Max. VR min, hortarako egin dugu hemen tarte dikuntza bat, sartzeko honen tartea beste horretan, denbagun hau horlaxe dela, honek egiten duela lana hontan, bihurketa hori egin beharko genuke. VA min, Max, vale, gero, hau seinale jarrai bat da, eta ikusi genuen honek, zirkuito pare bat ikusi genituen hauek egiteko, zirela flash bihurgailua, flash analogiko digital bihurgailua, eta ondozondoko beste bat. Analogiko digital bihurgailua, zirkuito bezala ikusi genituen. Eta ikusi genuen hauek berain bihurketa egiteko komenigarria zala sarrerako tensioa egonkorra mantentzea. Orduan egiten duguna hemen izan behar da. Seinalea batu, kondensadoretxo bat kargatu eta mantendu, track and hold bloke bat. And hold. Hemen izateko VH bat, hor hold. Tensio bat mantenduta horrek bere lana egiteko. Eta hemen txegeunden. Lehen gunean esan niztuena zan. Hemen daukagun bezala formula orokor bat bihurketa hau irudikatzeko, hemen txe bihurtzeko ideia hau izango zan. Bagabiltza, tarte hau, tarte hori bi berren zatitan egitea, eta gero azpikoari emanez balio digital txikina denazkeroak eta handienari denak batak. Eta tarteko balioei, pues, tarteko kombinazioak. Eta hori irudikatu behar dugu horrelaxe. Ja, tarte guzti hori. Bereizmena jarri behar dugu. Hemen bereizmena edo resoluzioa, beste horren kasuan berdina. Bereizmena, izan behar da berriz. Tartea, zati, bi berrene. VR Max. VR min, zati, bi berrene. 0tik 5 baldin gabiltza, eta 8 bit baldin gabiltza erabiltzen, pues 5 voltio zati 256, hori da, daukagun resoluzioa. Eta orduen, ze balio digitala gabiltza lortzen hemen, hori kontuan hartuta. Ze balio digitala gabiltza lortzen, hau dena formula bezala jartzen baldin badugu, bada horrelaxe. Hartzen dugu, daukagun tensioa, eta VH, bai, VH dituko dugu, bai. VH, sarrerakoa, eta zatitzen baldin badugu resoluzioarekin, bereizmenarekin, hortxe izan behar dugu balio bat. Bez? 0tik 2 berrenera. Zen VH tarte horretan baldin badago, eta zatik eta honek eman behar digu zenbaki digitalekin, eta digital dezimalekin, baina behar dugun balio digitala izan behar dan balio osoa. Hauen zati osoa, int. Demagun. Hau honek etien duela lana, 0tik 5 voltiotara. Sartzen dela 5 voltio. 5 voltio, zati berezbena, 256. Barkatu, 5 voltio, zati berezbena, eman behar digu 256. Eta hori, bere zati osoa hori digitalki 8 bitetan izango ziren danak batak. Erdia baldin bada, honek eman behar digu 2,5 zati berezbena, 128. Eta hori izan digital, balio digitala. Orduen, portaera edo funtzionalitatea formula bezala, hau izango zen. Sarrerako tensioa, zati bereizmena, eta horren zati oso hartuta, izan behar da, lortu behar dugun, balio digitala. Bale. Zebe garrantzitsua metxe daukagun bezala, sistema digitala agintzen noiz egin aldaketak, hemen ere garrantzitsua izan behar da, kontrolatzea noiz hartu behar ditugun balioak, mantendu eta bihurtu. Orduen, sistema digitalak hemen erabaki behar du
noiz itxi etengailuak kargatzeko kondensadorea, bihurketa orduan egiteko, eta hemen erabaki behar dugu noiz egin hori, ze abiaduran egin behar dugun hori, ze frekuentzia erabili behar dugu, ze frekuentzia, muestreo frekuentzia, laginketa frekuentzia, seinale, hemen daukagun seinalea analogikoa, puntotan zatitzeko. Puntu bat hartu, mantendu, bihurtu. Beste puntu bat hartu, mantendu, bihurtu. Oso garrantzitsua hori, oraintxe ikusi behar dugun azkeneko blokearekin. Zeren, nola erabaki dezakegu abiadura hau? Egoera hauxe izango zen. Oraintxe ikusi behar dugu, hor behar izan behar dugun, azkeneko blokea. Oso egoera xelebrea, zaila ulertzeko, baina ia ikusten dugu. Eta atal berri bat bezala jarri behar dut. 8 zazpi, eta izenburua azkenean jarriko diot. Blackbearden izenburua azkenean jarriko diot, zeren ingelesez dago, ez du zer ez esaten, baina zergatia hau izango zen. Seinale analogiko bat hemen. Irudikatu behar dut, seinale analogiko bat. Denboran, tentsioa, demagun dela tarte doikuntza eginda, VADC, ez dakit, nahi duguna, eta horrelaxiko forma betikoa. Hau sartu behar zaigu, bueno, hau tensio betzela, hau VADC. Eta hori ailegatu behar zaigu, onutza. Hartu beharko dugu puntu bat, eta bihurtu, beste puntu bat, eta bihurtu. Eta mitxe galdera, noiz hartu puntuak? Noiz hartu puntuak, ada? Adibidez, hemen ikusten duzue, hartzen baldin badegu hasieran, ondo, gero hartzen baldin badegu hemen ondore bai, ikusten dugu puntu horiek, naiz da bakarrik puntu horiek gorde, funtzio guztiarenak, jarraitzen ari garela seinaleari, ez? Naiz da hemendik onutza zuzen bat bota, seinalea jarraitzen dugu, ondo. Puntu bikoitzak hartzen baldin baditugu, hemen. Igual, gehiagitxo. Hau izango zen, muestreo periodoa. TM esan behar diotoni. Muestreo periodoa. Muestreo periodoa hori erdia egiten badugu, eta hau izan behar da, frekuentziaren inbertsoa. Osa, muestreo frekuentzia, izan behar da, periodoren inbertsoa. Periodoa erdia baldin bada, frekuentzia bikoitza baldin bada, hemen. Igual, gehiagik gabiltza hartzen. Igual ez dira behar. Zerina honekin jarraitzen diogu seinaleari. Eta gehiago hartzen baldin baditugu, hau da, TM txikiago egiten badegu. Hau da, frekuentzia altoago egiten badegu, orduene komplexuago izan behar da zirkitua. Komplexuago, azkarrago, behar dugu. Aldiz, periodo hau txikiago egiten badegu, barkatu, handiago egiten badegu, hartzen baldin badegu puntu bat hemen, beste bat hemen, bakarrik, puntu hau hemen, beste bat hemen, beste bat hemen, bagabiltza kasi seinalearen forma galtzen, ez? Kasi izango zen, horrela badirudi, ez? Orduen, periodo handiegia baldin bada, edo eta frekuentzia muestreo bajuegia baldin bada, puntu horiek motelago hartzen baldin baditu. Orduen igual, seinalearen puntuak galtzen nahi geha, informazioa galtzen nahi geha. Informazioa galtzen. Horixe da, eta hori da gertatzen dena. Beraz, erabaki bat hartu beharko dugu. Ze abiadura behar dugu, ze muestreo, ze laginketa frekuentzia behar dugu, seinale honen arabera. Eben, gogoratzen duzu filtroak diseinatzerakoan erabili genuena seinale baten bere frekuentzia maksimoa, FS max, gogoratzen duzu. Orduan, hemen garrantzitsua izan behar da seinale honen, sensore baten, FS edo VDAC horren, FS max. Zala, seinale bat aldatzen zen tarte azkarren nani jarraitzen zion senoa. Hori baino azkarrago, ez zion jarraitzen. Horrela,
Hori baina azkarrago, aldaketa azkarragoak ez daude seinale honetan. Hori izan behar da, parametro garrantzitsuena horrein, diseinatzeko muestreo frekuentzia. Hemen adibidez aldaketa azkarrena hau izango zen, ez? Hemen motelago, seno hau izango zen seinale honen FS max. Hori izan behar da, parametro garrantzitsuena hau diseinatzeko. Erabakitzeko ze frekuentziatan diseinatu. Eta beste adibide bat, behiratzazu arazoa nola sortu behar zegoen. Orain, simplifikatu behar dut pixkatxo bat seinale hau, VADC hori, eta suposatu behar dut horrelaxe dela. Bai. Ia, hemen polik aritu behar naiz. VADC hori egin behar dut, baina orain bakarrik irudikatuz bere aldaketa azkarrenari jarraitzen dion senoa. Hau da, bakarrik irudikatu behar du seinale hau seno bat bezala. Hauxe. Hemen ez da. Iguale, barkatzen egin behar dut. Bat. Bi. Ja, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi. Zortzi. Eta bederatzi. Ja, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi. Zortzi, bederatzi. Demagun, VADC, edo sensorearen seinalea, ilegatzen zaigula ja, tatea doituta, horrutza, eta simplifikatu dut, eta bakarrik hartu dut, seinale horrena. Aldaketa azkarrenari jarraitzen dion senoa, bale? Hau bere izango zen, baina seinale hau baina azkarrago ezin aldatu. Egon daiteke aldatzen motelago, baina azkarrago ez, zeren bere zogarria horixe da. Maximoa hauxe, bale. Demagun hau dela 100 milisegundo. 100 milisegundo, hori 1 milisegundo denez, eta hemen daudenez, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi periodo, horrek esan nahi du, seinale honen frekuentzia, FA, esan behar dio dela, seinale analogiko horren frekuentzia bera, 80 hertzio. Hauxe izango zen, nik esan dako seinale baten bere aldaketa maksimoa, zaugarri bezala, FS max dela hori. Bale, eta hori helatzen da, honutza. Eta orain, erabaki behar dugu, digitalizatu beharko dugu. Orden, egin beharko dugu lehendabiziko gauza da, hartu tensio bat, digitalizatu. Hartu beste bat, digitalizatu. Hau bera egin beharko dugu. Hartu puntu bat, digitalizatu. Hauxe. Hartu puntu hau, mantendu, digitalizatu. Hau, mantendu. Puntu horiek hartu eta digitalizatu. Frekuentzia honekin. Hauxe da galdera. Orden, probatu behar dut, frekuentzia honekin. Begira. Hartu behar dut, eta hartu behar dut. Lehendabiziko puntu hemen. Gero hartu behar dut, periodo bat bukatu eta ez pixkat lehixu hemen. Hemen. Igual gora hemen, Gero hartu behar dut, periodo bat pasatu da baina azkarrago, hemen. Gero beste periodo bat, baina azkarrago hemen, eta hemen. Hau da, banabilat hartzen, tarte hau baino txikiago daukan periodoarekin, frekuentzia muestreo, kasu honetan, FM, izango zen, hau baino altuagoa, azkarrago. Periodo hau baino azkarrago nago, frekuentzia baino azkarrago nago hartzen, eta zehazki, banabil, 100 hertziokin seinale puntu horiek hartzen. Daruen gutxi gora bera horiek izango ziren, Jarraitzen badut, orain izango zen, periodo hau baino azkarrago hemen, orain, hemen, eta hemen. Hau da, 100 milisegundotan, 100 hertziotan dira 10 punto. Direla hauek, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, 10. 10 puntu hartu ditut, 90 hertzioko seinale honi, 10 punto. Osa, bera baino azkarrago naiz. Banabile muestreatzen, bera baino azkarrago ni seinale batekin.
Baina ikusten duzu hortik irrutitik zer gertatu den? Osa, irrutitik ikusten duzu. Puntu urdin hori jarraitzen diote seinale azkar hori, seinale azkarreko seinaleari. Edo, edo hau dirudi dela, ez? Ai ba, Dios, osea, bagabiltza, seinale txuri hau muestreatzen, bere informazio guztia gordetzea nahi dugulako, guztia nahi dugu gordetzea, ze hau baldin bada temperatura abiadura nahi dugu informazio gordetzea. Bale, erabaki dugu muestreatzea abiadura handiago batekin, ez da askoz gehiago, eta sortu zaigu seinale bat, ez da hasierakoa, seinale motelago bat sortu zaigu, eta hau, periodo bat baldin bada, 1 milisegundokoa, sortu zaigun seinale digitalizatuta ikusi behar dugun seinalea, ez da izan behar hasierakoa. Baizik eta, hau da, 10 hertzioko seinale bat. 10 hertzioko seinale motel bat. Existitzen ez dena. Sarrerakoa da hau. Muestratu dugu seinale azkarrago batekin, eta gertatu zaiguna da, hau sortu zaigula. Amarrezkoa, existitzen ez dena. Eta guk informazio guzti hau galdu dugu. Orden jobar, ziurrenik muestratu beharko dugu hau baino asko azkarrago, ez? Hoiz izan behar da, hartu behar dugun erabakia. Kuriositatez ere, muestratuko bagenu frekuentzia ardira, FM izango balitz 50 hertzio, kasu honetan, hartuko genituen puntu erdiak. Hartuko genuen hau, eta hau. Oso, puntu erdiak, eta hori informazio gehiago gabiltza gartzen. Baina, hala ere, naiz da, abiadura ardien muestreatu, oraindik ikusten duzu seinale laranja horren forma aurrekoaren berdina izango zen, oraindik, naiz da horrela muestreatu, digitalizatuta ikusten dugun, ikusten dugun seinalea, gordetzen ari garena da, berriz, 10 hertziokoa. Bale, orduan, arazo bat dago. Gaizki digitalizatzen badegu, hau gaizki aukeratzen badegu, sortu behar zaizkigu frekuentzia bajuko existitzen ez diren seinaleak. Eta gainera badirudi badago erlazio bat horre periodikoa. 1 hertziokin da 50 hertziokin, gauza berdina gabiltza lortzen. Osea, sortzen dira frekuentzia bajuko seinaleak, eta gainera portaera periodiko bat. Bale, guk nik orain hau dena labur bildu behar dizuet eskematxo batean, oinarri matematikoak ez ditugu ikusi behar, ordene sinisteko nahiko zaila da, baina eskema bezala jarraitu dezagun, hartu dezagun plantilla bezala ariketak egiteko, eta sinistu beharko dugu orduan. Bale. Guk, erabaki bezala, lehen da bizti, bi eskematxo egin behar dugu. Lehen da bizti, igual, bat hemen, jarriko dut. Eta hemen ere, filtroen kasuan bezala, gauzak erabakitzeko, gauzak egiteko eta bar, egin behar dugu lana frekuentziaren ardatzan. Beira, marraztu behar dut frekuentziaren ardatzan, seinalearen frekuentzia, marraztu behar dut frekuentziaren puntua, eta horrela irudikatu behar ditugu. Frekuentziaren ardatza, frekuentzia, hemen amplitudeak izan behar ditugu, eta hemen irudikatu behar dugu, gure seinale analogikoaren osagaiek frekuentzian. Seinale motelak dira. Beraz, bere osagaiak edo hemen txegon behar dira. Hemen. Eta bere osagai, seno bezala, maksimoa hau izango zen. FS max, edota kasu horretan, FA, hau izango zen. Maksimoa hemen. Seinale, gure sensoraren seinalearen aldaketa azkarrenari jarraitzen dion senoaren frekuentzia. Bale, orduan, bagabiltza, hau muestreatzen frekuentzia azkarrago batean. Osa, behar dugu frekuentzia azkar bat hemen informazioaz galtzeko. Adibidez, seinale txuria muestreatzeko beharko genuke hartzea, ez dakit hemen puntu asko, ez ba? Argi dago. Baina gutxienez zenbat. Bai, matematikoti demostratuta dago
seinale txuri honen informazioa ez galtzeko, nahikoa izango zen muestreatzea abiadura bikoitzan. Nahikoa izango zen frekuentzia bikoitzan muestreatzea. Hau da, nahikoa izango zen hartzea puntu hau, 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 nahikoa izango zen. Periodo bakoitzeko bi puntua. Eta nahikoa izango zen hori, matematikoki demostratuta dago. Zuk sartzen duzu puntu gero filtro paso bat geutara eta seinale berdina lortu dezakezu. Orduen, behar duguna da muestreatzea, hau baldin bada FA, behar dugu gutxienez muestreatzea, hau izateko bi aldiz FS max. Matematikoki nahikoa izango zen seinalea muestreatzea abiadura hontara. Honi esaten zaio Shannon-Nyquist teorema. Shannon-Nyquist teorema. Matematikoki hau demostratuta dago. Bale, irizpide praktiko batean, baik ez zein erabaki behar dugun muestratzeko, galdetzen badizu problema batean. Seinalea hau da, gehienez 10 hertzio. Zenbatera muestratu beharko dugu. Ba, hauxe hartu behar dugu. FM hartu behar dugu, edo, bai, berdin edo handiagoa, berdin hartuko dugu. 20 aldiz FS max. Hau da, periodo bakoitzan 20 puntu hartu behar ditugu. Gauzak ondo egiteko. Izateko konpromiso bat konplexutasunarekin eta informazioarekin. Bale, irizpidea gauzak diseinatzeko. 20 aldiz seinalearen frekuentzia, diseinu irizpidea. Guretzat. Irizpidea. Bale. Zergatik? Arazo honengatik. Irudikatu dezagun orain arazo hau ardatz honetan. Begira. Begira. Eta izena jarri. Atal honi. Venga, guazen. Garrantzitsua marratzki hau, Bai. F. Ardatz berdina izan behar da. Hemen senoien amplitudea irudikatzen duen ardatza. Hemen izan behar dugu gure seinale analogikoaren osagaiak, frekuentzia motelagoak, azkarra eta handien amintxe, FS max. FS max hau izango zen. Vale. Hau muestratu behar dugu ez dakia ze abiadurara, izan behar dela FM. Hemen. FM. Ariketa batean hau zenbaki bezala izan dezakegu, hau ere bai. Eta aurreko adibidean, hemen gertatu zaiguna, genuena, 80 hertzioko seinale bat, muestreatu dugu, gaizki. Eta bihurtu zaigu hau, 10 hertzioko seinale batean, hau, desagertu da, baina eske bihurtu da honetan. Arazo hori badakizuen noiz gertatu behar dan gure eskema honetan. Ba, hementxe. Zugu daukagu seinale hau, daukagu frekuentzia muestreo, batez ere hau. Eta, Nyquist teorema eta hori dela eta, hemen baldima daukagu honen erdia. Hemen baldima daukagu erdia, begira. Muestreatzerakoan, seinale bat. Hemendik arutzago duen osagaia sartzen baldin bazaizkigu, adibidez demagun, badukagula seinale sensorarena, baina interferentzia bat daukagula. Sensoraren seinale hemen dago. Baina eski igual, FA, seinale analogiko osoa, sartzen zaiguna da seinalearena, gehi, interferentziaren bat altua. Gauza da, hemen izan ditzakegu interferentzia horiek. Gauza da, FM zati bi, arutza sartzen baldin bat zaigu frekuentziaren bat, hori, mamuan
mamuan bihurtu behar zaigu, eta pasatu behar zaigu frekuentzia bajutara. Hoxe da gertatu behar zaiguna. Problema batean esaten badigute. Muestratzen dugu kilohertzio batera. Eta daukagu emi bat, interferentzia bat, 600 hertziokoa. Pues, irizpide hau beteko zen. Irizpidea, problemak izateko, baldin badaukagu zerbait, hau baino altuagoa. Hemen, hau gertatzen bada, esan dizudan bezala, muestratzen dugu kilohertzio batera. Eta sartzen zaigu interferentzia bat dela 600 hertziokoa. Tak, hau betetzen da. Orduan, arazoak izan behar ditugu. Eta zertan bihurtu behar da? Ze frekuentziatan bihurtu behar da hau? Zeren aurreko adibidean, 80 hertzio hori bihurtzen zen 10 hertziotan. Pues badago erlazio bat guztien artean. Sortu behar zaigun mamuaren abiadura, FD, izan behar da, hauxe, FA, ken FM. Aurreko adibidean bezala, genuen, 80 ken 100. 10 hertzioko negatibak, 10 hertzioko seinale bat sortzen da. Bertan ere ikusi dugu, gauzak periodikoak direla. Gauzak periodikoak direla. Pues, hori nola irudikatu behar dugu? Ba horrela, xe. Bale, zerbait baldin badaukagu hemen, egon daiteke hemen edo hemen, gauza da, interferentzia edo FA hori baldin badago edo zoin tokian, baldin badago hauen multiploen gertu, erabili beharko dugun formula da kenketa multiploiekin. Hau da, hemen baldin badaukagu FM. Hemen, bi FM. Hemen, 3 FM. Hau gertatu behar da. Hau arraro da, baina hau sinistu beharko duzu. Mamu hau, edo interferentzia baldin badago tarte honetan, hemen, hau izan da 3 FM zati bi, hemen erortzen bada, dagola FM-ren inguruan, hemen mamuaren frekuentzia da hause. FA en FM, hor esan dizudan bezala. Izan daitekela negatiboa edo positibo. Negatiboa bat dima da, desfase bat sartu behar du, 180 gradokoa, bestela 0 grado. Ariketetan ikusiko dugu, Eta mamua horrela izan berko da, edo positibo edo negatibo. Berriz, baldin badago hemen, bi FM horien inguruan, orduan sortu behar zaigun mamua, FD digitalizatuta, izan behar da, bera dagoen tokian, ken hau. Osa, kenketa ez da egin beharko honekin, baizik eta honekin. FA, ken FA, ken FM. Bi FM, barkatu. Berriz, interferentzia baldin badago 3 kilohertz inguruan, hau izan da, 5 zati bi FM, hau, 7 zati bi FM, orduen hemen sortzen dan mamuaren frekuentzia izan behar da, bere balioa, nola nabil jartzen txikiak edo ondiak. Ondiak ez, igual, Analogikoak, larriak, ken 3 aldiz FM. Hemen erortzen bada, diferentzia hau. Hemen erortzen bada, diferentzia honekin ez, egin beharko dugu honekin. Horregatik beti sortzen dira frekuentzia bajuko seinaleak, mamuak. Bagabiltzaga alako tarte hauetan, diferentzia egiten erdiko balio horrekin. Eta horrela periodiko izango zen. Formula orokorra bezala, horrela jarri dezakegu. Seinale analogikoa, den abiadura, baldin bada. Bi tarte horietakoa, N arabera, N gehi bat zati bi, bidere FM, eta tarte honetan baldin badago, N ken bat zati bi, bidere FM, uste torrela dela, tarte horretan baldin badago, edo hemen, N izan da hemen, bi hemen, iru hemen lau, orduen mamuaren frekuentzia izan behar da, seinale analogikoa dena, ken N bider FM. Vale, formula bezala arroilo bat dirudik, baina gero ariketak egiterakoan erraxa izan behar da,
Oso arrar bat, asunto hau. Orduen, zer ari da gertatzen hemen? A ber, seinale bat, bakarritza muestreatzen. Muestreatzeagatik bakarrik, sortu daitezke mamua existitzen ez diren seinaleak. Ez direla sensorearenak, ez interferentziarenak, baina hor daude. Eta guk ez dakigu nondi datozen, ez dakigu egiak diren edo gezurrak diren. Eta hori sortzen da, abiadura hontako seinaleak sartzen baldin badira. Orduen, hori saiesteko, hau pasatzen bazaigu, hori saiesteko zer egin beharko genuke? Pues, frekuentzia altuko seinaleak baldin baditugu, jarri ezagun hemen filtro bat. Jarri ezagun filtro bat. Horlaxeko seinale bat sartzen baldin bazaigu hemen. Eta hemen, muestreatzerakoan mamuak bihurtu behar direnak, jarri ezagun filtro bat, kentzeko, hoixe da ideia. Ez dakigu badauden edo ez dakigu sartu behar diren edo ez, baina bazpare, muestreatu behar degunez frekuentzia ontara, jarri ezagun filtro bat, ebakidura frekuentzia horrekin. Eta horixe da egin behar duguna hemen, bazpare, saiesteko problema hau, bere izena, ingelesez, hau dala, aliasin ingelesez. Fenomeno honi aliasin esaten zaio, mamu horiek sortzea. Aliasina ez sortzeko, filtro bat jarri behar degumen, anti-aliasin izenarekin. Anti-aliasin low pass filter, pasabide baxuko filtroa, eta bere ebakidura frekuentzia dela muestreo frekuentzia zati bi. Jarretzagun filtro bat. Itxuen, edo, bai. Bai. Edo igual, bai, horrela izango zen, baina bazpare lotu dezagun sensoraren abiadurarekin. Diseinatu dezagun bere frekuentzia, izan dadila 10 aldiz sensorearen edo seinalearen frekuentzia maksimoa. Antzekoak izango ziren, muestreo frekuentzia baldin bada hau bidero gehi, baina hobeto horrela xe bai. Diseinatu dezagun anti-aliasing filtro hori, filtro normal bat bezala. Filtro atalean aritu garen bezala. Zergatia, hauxe. Eta orain utzi berdia zuen. Sartzen miaulario, eta egitea adibide bat, horti horian dukauzuna, aztu zen sartzea. Arroilu guztia barneratzen jaten garen. Ariketak, digitala, bateak, RBR, ialea non dagoen. Mitxe. Hogeita bi. Adibidea. Hemen txigual egin gut, ia sartzen da hemen. Ariketa hogeita bigarren horrian daukazte. Eta relaxi dio. Seinale analogiko bat, hemen, hau, hemen daukagun seinale bat, baina bere frekuentziak hemen daudena, motelak, horraxe, bera adierazpena hauxe da, 10 aldiz. BP 0,5T. BP FT, hau frekuentzia. Gehi, amplitudo iru, biroseno, BP, honen frekuentzia, erzio bat, T. Eta hirugarren osagai bat, gehi, seno, BP, bost, T. Demagun, seinale bat, horrela dela. Esaten digute. Idatzi, muestreatzen badegu abiadura ontara,
behin digitalizatuta lortu behar dugun benetazko seinalea. Zeren mamua gehen dugun daitezke. 50, 6, eta 4. 3 atal dituenek. Bale? Hasi getezen da bizikoa. Zuek hau ez dakizu egiten, claro, normal. Ariketa xelebrea. Berria, rollo pila bat, eben, sartuta. Ariketa guzti hauetan. Beti. Ardatz honetan egin behar dugu lana. Jarri ditzagun hor, seinalearen frekuentziak. Frekuentzia, 0,5, bat eta 5. Eta bertan ere jarri behar dugu FM. Baina, abiadura bezala. 0,5 egongo zen, adibidez hemen. Eta bere amplitudea, 10. 10 amplitudea, baina hemen, 0,5. Bestea, bikoitza, erzio bat. Hemen, amplitudea 3. Eta hemen, frekuentzia bat. Eta bestearena, 5 eta amplitudea bat. Hemen, amplitudea bat eta frekuentzia 5. Osa, jarritugu frekuentziak eta amplitudeak, hemen, ardatz honetan. Horrelaxe, jarri zazue. Horien arte amplitudeak ez ditugu jarri, baina horren txegai. Nago bakarrik ariketa idazten, ardatz horretan. Eta muestratzen dugu 50 hertziotara. Hemen. Eta esaten digute, hori egiten badugu, seinale hau, horrelaxe muestratzen badugu, zer gertatu behar da. Bale. Hori galdetzen badugu, hauxe pensatu beharko dute. Noiz sortzen dira mamuak? Mamuak sortzen dira, honen erdia, dagoela hemen. Oire. Hemen dikarutza, baldin badago zerbait, hoi egin behar dute mamua. Bestela nada. Hemen ikusten duzu ez dago gaula zerrez. Bestela, orduen, muestratzen badugu seinale hau. Abiadura horrekin, ez da bateri informazio hori galdu behar. Osea, irteeran, digitalizatuta, irteera, VO jarriko dugu. Berdin ezan behar da, ez dugu galdu behar ez da, ez dezire. Lehen atala eginda. Guazen bigarrenera. Venga, lehen atala eginda, bigarren ariketa, 6. F. Seinalea dau. Orain, FM, hemen. Ha! Hemen, dala 6. Arrazoak izan behar ditu, ez dakit, egintzazuenik izaten dutena. Honen erdia hemen, 3. Hemen dikarutza, zerbait baldin badagola, hau, mamuan bihurtu berzait. Hau, mamuan bihurtu berzait. Arrazau daukagulako. 5, 3 baino altuago delako. Haha. Sí, señor. Bai. Eta zertan bihurtu behar zaigu seinale hori? Zertan, begira, bihurtu behar zaigu, mamuarena, frekuentzia digitalena, esan dugu dela FA sartzen dena, ken FM. Sartzen da 5 terzioko seinale bat. Ken 6 hertziotan muestratzen badut, hertzio bateko seinalea, baina 180ko, osea, negatiboa. Negatiboa. Hertzio batekoa, baina desfasea 180. Hertzio batekoa. Orduen, bihurtu behar du seinale hau, osea, bihurtu behar du. Bi, bost. Hau bihurtu behar du, minus zen, bi, bat, horrentan bihurtu behar du. Frekuentzia ontako, eta negatiboa hemen, frekuentzia ontako seinale batean. Mamua hauxe da. Orden, irteeran zer izan behar dugu? VO, irteeran izan behar dugu. Bi seinale hauek prozesatu direla superondo, 10 bider zen de bi 0,5 gehi, seinale hau prozesatu dela ondo, 3 amplitudea zen de bi bat, gehi hau.
minus hau. Dala frekuentzia berdinekoa, orduen hau negatiboa, orduen geratu behar zaigu, hor daxe. Igual jarriko dudena, mazpare, venga, bai. Berdin, no, bi, 0,5 t, gehi, iruken bat, bi, bat, t. Hau xatera baztaigu, tak, tak, tak. Irteran, izan behar dugu, bihurketa baldin badaukagu, 10 amplitudeko 0,5 terzioko seinalea, eta hemen, 2 voltioko eta ertzio bateko seinalea, bestea desagertu zaigu, eta honik endu digu voltio bat. Gaizki mostratzeagatik. Vale. Eta azkenak ingo dugu, eta bukatuko dugu atalau. Ze? Ez datuko dut hau, Venga, bai. Ze atala? Venga, bai. Ez, genuen. 10, 0,5. Iru, erzio bat. Eta 5 terziotan, voltio bat. Hau da, sarrerako seinalea, eta hori muestratzen dugu, 4 erziotan, hemen. FM, 4 erzio. Ui, hemen arazta asko izan beritu, ez? Ia. Marraztu ezagun. Honen erdia hemen. 2 erziotan hemen, muga mamuak izateko. Berriz bakarrik 5 terziokoa. Bakarrik 5 terziokoa. Orduen sortu behar zaigun mamua izan behar da. FA. Gen FM, beti bezala. FA 5, gen FM orain 4, erzio bat positiboa. Orduen, seinale hori bihurtu behar zaigu erzio bateko eta voltio bateko seinale batean, gehitu behar zaigula honi. Orduen, irteeran izan behar dugu, VO, 10. 10eko aldaketarik gabe, 2 0,5 t, eta orain, hau bihurtu dela erzio batean eta positibo, gehi, 4, 0, 2 erzio bat biderte. Hau izango zen, irtera. Hau da gertatuko zana, geizki muestratzen badegu. Bale, eta orain, atzen txiki bat egingo dugu, gero azkeneko ariketa hauena, eta gero nahi duzuena, nahi baduzu ariketekin jarraitu edo proiektuarekin, zalantzak, bale?